Bedeinkatuta etzegon baino, janta edan sake handiz, baina hortan jardun bihar da, aldala beti neurriz. Gumezetara joango gera igandero ematet hitz, meza onduan gaur adinako otordua egon baldin. Ate zuzenik ez du esaten nere ondokuak, enfin, baino urrena igual mezeta joango mendan erekin. Tapaiza ere maiburuan horrek ere baki jakin, dirudienez ez da asetu mezetako ogiakin. Mezetakoa gutxitxo gendun jarri ezkero aukera, gure gixara sake handia dula hartu dut tankera. Naiz da adarra jotzen gabitzan hemen batetik bestera, ez mezetara ezkera buan, baina mutilonak gera. Gu mutilonak gerala eta ez zaite jarri trantzeko, naizta batzutan gauza asko egin biok aurreko zatzeko. Gaur ere ara ezkera joan, beste askotan antzeko, gaur pekatuak ingo ditugu urrena konfesatzeko. Bueno, ez zitzak orain kontatu gorde behar diran kontuak, batzutan itxirikan hobeto baitzeudek aritz mokuak. Bersolariak izaten ditu ganberruan talentuak, baina aldata guztiz gugera etxerago modukoak. Gu etxerako hartzen gaitunak, gero hainbeste apuru, gaur bertsolari ta soinu jole hemen gaude buruz buru. Oin mezetara joan omen dira, zerrote zuten helburu, soinu txikila bedekatzera joan dira ala seguru. Soinu hartu eskuan eta bada hamaika bertuten, eta hemendik pixka batera pozik adituko nuke. Trikitin ladiak musika ona hemen ateratzen dute, garai bateko morroian gixan janata eranak truke. Janean nuke egingo dute hauek gaurko hontan lana, altura eta etorri eta aurrean hau panorama. Bedai ondenak dantzarik dira, askotan dezu esana, ea
gaurkuan demostratzen dun inork hemen duten fama. Herri hontzako fama zitzaio hemen ukatu inorri. Hemen astintzen dira zapata, hanka esku eta gerri. Erromerionenaren fama ipintzen diote sarri. Erromerion bat ikusteko festa egunetan etorri. Festa egunetan etornadila, bere erantzun garbila. Aspaldidanik entzuna neukan dantzarien notizia. Eta gaur bertanik ere ikasi igual egingo detila. Festa egunetan hasten naiz eta badaukatu nahi premia.